Bueno, orduan, egiteko berokia, hasiko gara retopo batekin, vale? Vale? Eta lehenago esan dugun moduan, saiatu behar gara kamiseta eta berokia egotea edukitzea edge loop, mosketa berberak horizontalean, vale? Gero doblateko ondo. Baina, bueno, oraingoz hasiko gara hemendik, egingo dugu parte hau, bai? Eta sortuko dugu hemen eraztun bat. Nahi nuen eraztun hau sortzikoa izatea, baina ez da posible. Ze geratzen da pixkat, bat, bi, hiru, sei, geratzen da eskaz. 7, 8, 9 eta 10. 10rekoa egingo dut. Vale. Ze hau botatzen bautona, a ber, zelan geratzen dan. Vale. Lehenengo beti egin planteamendu bat, vale? Jarri edge loop nagusiak. Iko partea izaten da komplikatuena. Ze behar ditu nahiko mosketa. Vale. Nik uste tortikan aguantatuko duela bastante ondo. Vale, eta bueno, beste guztia bastante erraza, ez? Osa, hemen dikona karratu luze bat. Kasu honetan, tolezdura egingo dugu sin más, como quede. Osa, ez dugu egingo praketan bezala, vale? Egingo dugu ezberdin. Egingo dugu bakarrik gris bat ekin jazta. Bai da importantea ukondoan egotea mosketa nahiko ondo doblatzeko, vale? Vale, eta hau daukagula edge loops a fuego. Takata, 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 takata. Vale, a ver. Hau relajatuko dugu. Erlajatu ondo. Bueno, hemen ja parte batzuk arazoak emoten dituzte. A ver, aterako gara ona. Hain botolantxe. Men hauek sartzen dira pizkatxu bat. Aterako dugu. Eta reproiektatu eta kitxo. Bueno, hau ondo zegoela noten du, pero bueno. Continúe. Eta orain relax. Vale, hortxe. Vale, orduan. Hemen ukondoan adibidez nik egingo nukituzke pilo bat mosketa mantendu alizateko hor dagoen tolezdura. Ja, igual egin dut pizkat a lo bruto eta hoi barko zan ondo, Me he pasado de listo. Vale, aterako gara hemendik. Venga, egingo dugu ondo, Zer? Pa los codos, bai. Jorratuko dugu hau eta egingo amanurri, venga.
que se pone tiquismiquis. Vale, orduan. Hemendik ona olako mosketa bat, hemen kanalin bat, oza, olako zera bat, eta hemen egingo dugu bestean egin dugun truko berbera. Dala, egiten dut hau, eta hau pegatu behar da, goiko aurpegiarekin horrela, beko aurpegiarekin horrela. Igual edatu dezakegu gehiago, igual atzerago egin movida hau. Hau da, beste marra bat, eta hemen egitea, a ber alba da. Osa, hau honekin, hau honekin, hau honekin, hau honekin litzateke, hau honekin, hau honekin, ya me queda un poco justo, hau honekin, eta hemen azkenengoan olako movida bat. Hau honekin, hau honekin, hau honekin, hau honekin, mierda, hau honekin. Hala ere, beharko ditugu mosketak. Mosketa gehiago beharko ditugu, Bideojoko baten ez ziran hainbeste mosketa sartuko y tal, pero bueno, ez gaude bideojoko baten, así que aprovecha. Uy, cagadón. Ey. Vale. Eta hemen relax bat. Hemen geratzen da pizkat eskasa, Beharko dugu este mosketat hemendik. Orain 11 alde ditugu. Eta igual beste bat. Eta beste bat hemen, 13. Pi bat dira, pero es que estela arazoak egongo ditu. Putada, A ver, zenbat talde ditugun. Bat, bi, hiru, lau, bost, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Joder, mierda. Pues 16. O sea, es múltiplo de 8. O sea, de potencia de 2. Orduan, sartuko dugu 16 aldekoa. Eta hau, aterako dugu kanporaka. Parece que se pone rebelde. Vale, hortxe. No, hauek ere bai, pero ¿qué pasa? Baina hauek eskuz egin ditugu.
¿Sabes qué? Egingo diot hemen displace aurrera osartu. Displace potoloa egin. Mirak hijo puta, Justo horiek ez dira mugitzen. Kago en 10. Zer gertatzen da hor? Hijo de Perkins. Horregatik anzan, bale? Normalak alderatzi zeudelako. Orduan, face, mesh, normal, recalculate outside. Eta hemen, sortuko diot, displace txiki bat. Olantxe, aplikatu. Eta orain relax egin got barruan. Vale. Bueno, egin alda hau ere bai skin wrap batekin. Shrink wrap. Venga, va. Relaxa bloque. Vale. Bueno, eta jarraituko dugu hemendik. Venga. Orduan, badakigu orain behar ditugula hemen mosketa gehiago. O sea, eso ha quedado bastante claro. Hau batu dezakegu honekin. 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 Vale. Honekin incluso. Eta honekin. Eta besteak joan behar dira ja alboetara. Orduan polipen eta olantxe. Zatuko gara mosketa hauek ekidistanteak izaten. Eta sartuko ditugu, holako mosketa batzuk. Kalkulatu zenbat behar dituzuen gorputzean doblateko. Jo, tío, que puto asco. Txarto doan hau. Eta ez dago... Zergaitik egiten ditu normal galderantziez? Ahí va la hostia. Ahí va la hostia. Jarraituko dugu parte honekin.
Atxean mosketak itzi deko guz, pero konpontuko du geroago. Vale, orduan, igual ja tokatzen da goiko partea egitea. Así que hemen oso argi daukat, behar duela parte hau zorrotza izatea. Orduan hemen behar ditut behar dut aurpegi bat. Gero parte hau zabalagoa ingot, sakabanatuago ingo ditut ezerak, mosketak. Hau berantza egingo diogu horrela. Eta hau, ona. Vale. Gero hau jarrituko du hemendik. Kontuz. Ze honek egiten da horrela. Baina jarritu behar dugu horrela. Bai. Hau ona. Gutxi gora bera ustot hor dela. Hemen beharko dugu mosketa bat. Pero bueno, geroago ingot. A ver, hau ona. Saiatuko intzitzea beste aldean dagoen poligonarekin, hau da, poligono hau, buelta osoa ematea, eta kointzitzea leku berberean. Bai, hau kointzitzea honekin gutxi gora bera. Vale. Gutxi gora. Eta hemen, a ber, hau komplikatua da. Hau egin behar du bat honekin. Hau egiten du bat. Honekin. Eta honek egiten du bat. Honekin.
Vale, hemendik jun behar da marra bat horrela. Kareta guztitik. Guazen ikustera zelan geratzen eran, porque es komplikadillo. Ondo, ez? Osa, buelta guztia ematen du. Nioni jartzen badiot generate subdivision surface. Más o menos. Gero aristas de soporte behar ditu, pero bueno. Más o menos ahí va. Vale, orduan. Hau ez dago oso definituta, pero bueno, ya ingo dugu gero zeo zer. Kenduko diot subdivision eta jarraituko dugu. Salvar. Eta jarraitu. Oso ondo. Orduan, karo, orain bai komplikatzen dala, porque batu behar dugu. Parte batzuk errazagoak, beste batzuk komplikatuagoak. Osea, hau honekin, ¿vale? Tiene sentido. Hau honekin jodido. A ver. Igual, hau honekin. Hau honekin. Eta hau geratzen da triangulu baten. Me cago en mi vida. Ingo duguna da hau mugidu. No. Gero dugula hemen edge loop bat, eta hemen egin tramparen bat. Egingo trampa bat hemen. Hau batuko da honekin. Hau jarraituko du hemendik, eta jungo da berantza. Hau honekin. Eta hemen baritugu mosketa, pero atxolon. Bat, bi eta hiru. Hau honekin, hau honekin, hau honekin, eta hau honekin. Eta relaxa fuego. Vale, parte hau. Lehenengo definitu behar dugu hau. Zelan doan onaino. Eraztun bat egiten. Eta hau honekin batzen badugu, hemen geratzen zaigu zipote bat dela hostia. Inbarko dugu, bueno, bai, hau, gero, edge loop bat hemen. Hau jungo da, ona bera. Buah, horroroso, katastrofiko, osea, ez gustatzen, pero bapes. Vale, hau berantza eraman dezakegu, ez?
Vale, hau honekin. Hau soberen dago. Osea, azkenen da pentsatzea. Osea, darle el coco un rato eta bilatzea forma. Bueno, konpontuko ditugu normalak, setxartu dauz danak fijo. Bueno. Vale. Vale. Ok. Ondo. Vale, jarrituko du box modelinen. Orduan, datzen hemendik. Kasi que hau soberen daukat, atxe. Eta ikusiko dugu, hau. Honek mirror bat deko. Mirrorra konpondu. Ipina jarri. Vale, behin mirrorra konponduta dagoela. Please, kenduko diot. Behiratuko dugu, a ber, ze gertatzen hemen. Ba, parte hau nahi dut eskalatu en Z, a 0. A ber, aguantatzen baduen forma ondo. Eskala en Z a 0. Ikusten baduzue formaz duela aguantatzen ez egin, baina, bueno, aguantatzen badu forma, pues, joder, hobeto zuzen badago. Rigeroek eskertuko dute. Tuikin pizkatxo bat egin got. Zeratzen nahiaz kurbatura guztiak politak izatea, bitxo barruan sartuta dagoela. Hemen egongo bazan formaren bat. Hartzen ditugu hauek. Eta probatzen dugu aber honekin, con el smooth este. Que va. Nire autuikina egitea. Vale, saiatuko gara markatzen tolez dura hau. Jarriko dut hona, sartuko hemen beste mosketa bat, eta hau sartuko barrurantza, pizkatxu bat. Eta horrela markatzen dugu tolez dura hori pizkatxu bat. Eta hau ere, kanpora kagon barko zan.
Toles duratxo bat. Eta hobetuko dugu parte hau. Parte hau da komplikatua. Egatuko dugu ondo. Alineatuko ditugu aldugun moduan. Igual ideia hona da, pues de repente hartzen dute aurpegi hau, por ejemplo, bere normala, bai? Eta ez jo, nahi dutanak alineatuta hemen, pues venga, gordetzen dut hau, egiten dut horrela, gordetzen da norabide hori, eta eskalatzen dut. Eta hor, alineatzen dira danak, eta hartzen baitut hauek, gauza berbera, eta geratzen zait alineatuagoa. Egin dezaket orain hemen olantxe y más o menos pompulo, a ver, hartzen botau hortxe, alineatzen ditugu pizkatxu bat. Igual hau egin got mugituta horrela, kendukot hau eta modo global. Hemen ere hauek alineatuko ditut ondo. Egon daitezela plano berberean. Eta horrek permititzen digu orain sartzea aristase soportez. Kasu honetan bat hemen, beste bat hemen. Oh no! Edatzen da pilo bat. Hau bai ondo zegoen, baina sartu behar duan hemen da pizka bat komplikatuagoa. Sartuko du bat hemen behan, hemen justo ertz honetan, a ber. Ondo ez, hor ondo. Eta beste bat erditik. Eta aprobetxatzen erditik daukadala bat sartuta eta selekzionatuta dagoela, kenduko ditut hemen bekoak, eta hauek hartuta daudela, que esto es un poco mierda ondan quedau. Que mierda es muy mierda. A ver. Oh, mierda. Claro, es que ni nahi nuen, a ver, kenduko eta. Nahi nuen hemen bueltatzea. Taka, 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 baina horretarako hau egin alizateko. A ver, hau egin alizateko behar dut hemen mosketa bat. Hemendik, ona. Adiós. Beste bat hemendik ona. Eta hemendik ona, ez da? Ustot baietz. Horrela da? A ver. Horein bai sartu ezaketau. Zen eiri ideia zan. Vale. Hau orain tolestea. Osea, hartzea hau. Hauek igual, bueno, bai edanak. Eta toles du barurantza. Más o menos. Hori zei gustaten, zelan geratu dan hori, pero bueno, ja konpontuko dugu. A ver, zelan geratzen dan smootharekin. Behar dugu hemen kontrolerre bat. Eta hemen goian, de lujo. Venga. Hemen sartzen badugu kontrolerre bat, la liamos. La liamos, sartzen baduzu hemen, doa zela guztitik, es un poco liada. Orduan, zelan egin dezakegu hau? Pues egin dezakeguna da, borratu aurpegi hau. O hau mejor. Bueno, hau. Sartzen ditugu bi mosketak. Eta esatu bargara turkoren bat egiten hemen. Pegatzen bat ditut biak baten. O sea, merge en uno. No, Atlas not, a center.
Geratzen zaitemen triangelu bat. Besteak karratuak dira, triangulua. Ba, zeina sartzen baut beste mosketa bat, erditik, ja karratua da. Hauek borratu ditxasket. Tu puta madre. Disolve, gez, esan diot. Vale. Hau honekin, F. Eta, bueno, bestea funtzionatzen du. A ber. Ondo, ez? Más o menos. Hau, barruantza sartuko dut. Hau ere, barruantza doa. Oso guai. Vale. Badaukagu txamarra gutxi gora bera. Nik markatuko nuke gehiago hau, parte hau, gustatzen zait markatzea, osea, pizkatxu bat. Bota dezakegu hau gorantza pizkatxu bat. Eta eskalatu alboetara pizkatxu bat. Bai, beste puntu bat dauka, ez? Tolez dura horrekin. Ez markatu gehiegi, baina, bueno, markatzea pizkatxu bat guai dago. Vale. Orduan, orain litzateke, claro, putada bat daukagu hemen, sartzen badiogu Solidify bat, arazoa emango digu hemen, parte honetan. Bastante putadation. Orduan, hau irekiko dut pizkat, por cierto. Hau pizkat zikin dago, Vale. Vale, a ver, probatuko sartzen hemen Solidify bat, pero vamos, queda mutuko naz, fijo. Orduan, mirror aplikatu behar dugu ya. Venga, por ahora aplikatuko dugu mirrora. Eta subdivisionak enduko dut, vale. Eta ingo diot Solidify. Baina Solidify iterakoan, eta aktibatuko dut hemen wireframe. Fijatuko naz, potolotxua ingo dut. Zelan parte honetan, pues hace unos churros de la puta vida. Bai, orduan. Zegin behar dute hemen. Nik uste dut oberena dala, kentxa goiko partea, Solidify egin onaino. Osea, vamos a ver. Parte hau separatuko dugu, bai, P, separate selection, parte honi Solidify ingo diogu, holako zer ondo dago, orain, aplikatuko dugu Solidify, borratu behar ditugu barroko aurpegiak, bai, oza, borratu beharko ditugu hauek, eta orain
pegatu di hauek, Ctrl J. Vale. Eta parte batzuk borratuko ditugu geroago, pero bueno, oraingoz utziko ditugu, bueno, oraingoz ez, o sea, es que es una movida. Hartuko ditugu puntu guztiak batuko ditugu. Converge by distance, ya está, debería de quedar pegado, o sea, orain sartzen badut hemen subdivision surface ondo ikusten da, ez? A ver. Bai. Baina, claramente, hauek ez ditut, o sea, movida hauek ez ditut esartarako behar, orduan. Kenduko dugu hau eta hau. Bai, bi horiek borratu. Eta esan P, separate by loose parts. No, porque está pegado por aquí también. Vale, hau eta hau kendu. P, separate by loose parts. Orduan separatuko dira barrukoak. Borratu. Borratu del todo, vamos, o sea. Hau borratu eta hau borratu. Eta badaukagu gure berokia ondo. Orain aristas de soporte, claro, lógicamente, hemen bat. Eta beharko genuke beste bat hemendik. A ver zer egiten da bueno honek, a ver qué vuelta pega. Hemendik. Qué bueno, qué bueno, qué bueno. A ver. Oye, pues bastante guay. Jarriko hemen erdian. Eta gero, egingo diot, hor erdian daude. Kenduko ditut hauek. Hortxe. Bizkatxoa gehiago. Hortxe. Eta hauek ekarri, doble G. Oh, que hijo de Perkins. Bueno, ingot bakarrik alde baten ondo gotea. Doble G. Porque total hori borratuko terditik. Así que me da pela. Borratuko terdia. Eta mirror subdivision baino lehenago, eta klip. Vale, hemen badaude parte batzuk komplikatuak, vale? Orain mirror daukagula, pues egingo dugu bakarrik alde bat konpontzea. Parte hau konpondu behar dugu. Orduan, a ver, zelan hoste egiten duguna. Hartzen ditugu arpei hauek. Vale, hauek. Eta ingo diet estrudetxu bat. Berantza eta ara. Pegatuko dut honekin. Honekin. At last. Vale, hauek barko dira gorago. Eta hau barrurantza jun behar du. Buena aliada. Igual ideiana gauzak simplifikatzea punturen baten. Pues hemen, hiru hauek baten. Merge at center. Pum, un poquito, vamos a simplificarnos la vida. Hauek ere egin dezaket merge at center. Bai, borratu hau eta hau. Es un sitio cabrón, A ver. Bueno. Vale. Eta orain. Hauenekin F. Hauenekin F. Hauenekin F. Hauenekin F. Hau aprobetxatuko gero botatzeko gorantza. Hauenekin F. Ez du kointzitzen. Por una. Bueno, a ver, atxeko parte hau ez da inoiz ikusiko.
Así os digo, parte hau ez da inoiz ikusiko, así que borratuko dut parte hau. Bai? Porque egongo da kamiseta barrutik, y de hecho esta parte tampoco. Eta parte hau bez. Hau borratuko ditut. Vale. Orduan. Hau honekin F. Igual parte hau ikusten da pizkatxu bat, porque justo les dago kamiseta y no sé qué rollos. Hau kenduko dut. Geroago ikusi beharko dugu ea kamisetak ondo estaltzen duen hori, ala ez. Vale. Horengo sutziko du baino, seguramente hau dana borratuko dugu. Bueno, hau, hemengoa fijo, o sea... Coño, vuelta usted a mamar dozu. Ah, claro, baina es que hemen irekitzen da. A ver, vamos a ver. Zelan ikus dezaket... Gorputz osoa... Buah, onaino mantendu behar dut. Osea, borratu dezaket parte hau. Baina nik uste horraino mantendu behar duala. Bai, parte hau soberan dago, oza, P Pailus parts, parte hau borratu dezakegu. Atxeko parte hau ez dakit noraino. Parte hau seguramente ez da ikusiko inoiz, bez? Bueno, por si acaso hor uste dut. Vale. Egin beharko dugu kamiseta ikusteko zelan geratzen ari da. Final... Zeratik ez da ikusten, tio. Ahortxe. What? Hau gorputzarra da. Pues fuera. Vale? Bueno, geratzen ari da, guai. Hemen dago tronzio bat, ez dakize gertatzen da nor. Oi, ama. Eta... honek dekoz manga batzuk atzerantza. Manga batzuk atzerantza ditu. Egingo ditugu manga horiek eta gero kamisetara. Hauek eskalatu behar ditugu. Gutxi gora bera, ardatz honetan. Ardatz honetan. Honetan. Así que gordeko dugu ardatz hori. Normal. Gordeko dugu hartu hauek eta eskalatu SX0. Eta horrela ja eskalatuta daude beharrezkoa dan ardatzea. Vale, eta hemen buelta emoten du. Esto es una liada guapa. Vale, orduan, extrude eta atzerantza. Bai, holako zeo zer egiten dau. Vale. Eta nik hemen simplifikatzearen gauzak. Egingo nuke aurpegi hauek separatu. P separate. Selección. Vale. Eta hau hartu. Mono honi. Kenduko diot el mirror y tal. Y subdivision. Emongo diot solidify bat. Vale, aterako dut bastante. Hortik aplikatu. Vale, soberan daukat orain hau. Errespetatu behar ditut puntu hauek, barrukoak, segero pegatuko da bestearekin puntu horietan. Ordan faces hau kendu, baina hauek aurrera gojun behar dira. Orain extrude bat, eskala, eta barrurantza beste extrude bat. Baina lehenengo horien baino horretik hartuko eta hau, Ctrl J, hortxe, ei, vale, galdu du el mirror y galdu du el subdivision, vale. Ctrl J, hemen dau,
eta puntu hauek pegatu behar dira lehenagoz kendu ditugun puntuak, orduan m by distance. Vale. Bal pasatu naz hemen, ez? Ezain luzea, ez? Txikiagoa. Eta izain beste kopa, porque bestela animatzeko ez va ser un puto infierno. Zein kagada egin dut orain? Ez, hau barrurantza jun behar da. Extrude barrurantza. Eta nik eskalatuko nuke bastante, pa que no de pegas. Vale, orduan orain behar ditugu hemen aristas de soporte edo bebelak, bueno, aristas de soporte me valen, hemen bat eta hemen beste bat, arista de soporte hementxe eta hementxe, gero subdivisioa aplikatzerakoan polita geratzeko, eta behar dut aristo de soporte hemen behan, porque, claro, honi sartzen badiot subdivision surface hemen galtzen du definizioa, orduan, sartzen dut arista de soporte bat hemen, ja, korre. Bai, horrein markatutagoa geratzen da. Eta hemen beste bat, ze hau egingo duana da, eskalatu. Geratzeko horrela forma politatekin. Vamos a ver. Ez da traspasatzen eskua. Ez, ba, honi. Mirrortxu bat, subdivision baino lehenago beti, klipina jarrita, eta badaukagu gure berokia. Gero inbarko ditugu detaiak, baino detaiak amaieran egingo ditugu. Por cierto, botoi hauek riginerako infernoa dira. Oberena, botoiak ditugunean, riginean egotea. Marra bat hemen, botoia dagoen tokian. Osea, hemen bat, eukitxa punto bat. Por ejemplo, aquí. Hemen botoi bat jarri dezakegu, igual hemen beste bat, eta bestea hemen, vale? Horrela egiten dugu deitzen dana constraint to point, eta botoiak mantenduko dira bere tokian. O point constraint, vale. Eskuak, zizki gustatzen batez. Vale. Venga, beste bideo baten egingo dugu kamiseta.